Hori bai, horre zatuta. Bai. misterio santuak behar bezala ospatuan izateko.
gizaldi eta gizaldietan. Amen.
Ekatzuen zen hori gure kliseio ditzautzen ari zaizkiguta. Zentzu dute ordea erantzun ziren behar bat da ez dugu nahiko dikunetzat eta zuentzat zoazte, saltzaietara eta erosi. Baina erostera zikoazela iritsi zen senar gaina eta preste denak sartu ziren agertzen estaietara eta itxi zen atea. Erosia bertorri ziren beste neskatxak ere esan ez hau da, ireki esan duzu. Baina horiek erantzun ziren, egia esan, ez zaituzte ezagutzen. Zaudete beraz, berme, ez baitakizue ez egunik, ez ordunik. Jauna esana, Ignacio Erretore jauna, eskerrik asko hitz hauek esateko usteagatik. Jose Ramón etxeko goizuetako etorri zareten guztioi arterdi. Hemen txegitu dara, gakizutak izela, Jose Ramonekin agurra egitera, eta kristau dugun era horrenean, esker horreko otuitze egitez, eta eukaristia ospatuz, nahi diogu agurrarekin kristau dugun oiuraren bidez. Bertan, memoria egiten dugu, Jesusen eriotza eta Kristuarena, eta erabenean gure garaipen horretan murgilduta bizi garela gogoratuz, guk ere bizuen aurren oihartzunaren bizi gara eta bizi dugu gure bizitzari esperantza eskainiz. Jose Ramon bizitza luze eta oparotsu baten ostean joan zaitu, gaixoak bat pasatu den. Bere bizitza eginena goizuetan izan da. Beti izan du etxekoen laguntza. Ez da bakarrik, sentitu naiz eta bakarrik bizi. Maitatua eta lagundua bere bizitza guztiak usten du sentitu bizi izatea. Azken urte eta erdi Hernanin egin ditu. Kosten bizitzaio Hernanin laguntzea. Baina bere adinaren gatik ikusten zuen Hernanin behar zuela beharko bezala lagundua izateko. Aldaketa horrek sufritu da zibilizio. Noiz egitea esaten zidan, negarrak egin dut bakarrik edona izenean etxean. Kantatzeko gogoaren joan zen. Baina esan zidan beste batetan, baina uste dut buelta eman dira hasi naiz da eta hasi bainaiz kantatzen bakarrik dagoen etxean. Hernanin ere maitatua, lagundua sentitua. Eta horrek asko balio izan du aurrera egiteko ordua. Igande ederrak konpartitzeko aukera izan du berarekin eta bere etxekoekin mai baten inguruan, Euskadun daukagun kulturak zezta, naturarekin bat eginez. Une horietan mozik sentitzen zen eta berriro ere maitatua eta lagun. Horrela esan zidan baino gehiagotan, nik eramaten den askotan kotxe ez eta esaten zidan, hasidan ez da nuen bateko zuekin bazkantzena, molestatura esatik egiten duan, baina horren desiratzen, irrikaz egoten naiz, noiz
Iloba guztiaren inguruan, honen ingakian, bere gaixoak dira eta horren eramateko. Bere joan zen. Bere. Jainkoaren jakinduaniaren ondorioaren argi izan iztiak izan dira. Erabentzat eta guretzat. Hori horrela izan dira. Eta esperientzia ederra izan dira etxeko guztiekin. Nahi dute adierazki gure bizitzari loturik gaurko ebangelio bat zioena. Liturgia urtea amaitzeak naturari, hiru ikande falta zaizkigu liturgi urtea amaitzeko, eta irudi hori gure bizitzaren amaieraren irudia da, gure jaio, hasi, ezi, amaitu. Hoxe da liturgi urtea. Eta garaiaren akartik mezua zera da, amaiera honetan, jangoikoaren presentzia eta garaipenean bizitzen da. Garaipen hori esperientzia zaitula, eta garaipen horretan mugituta da Josean. Jangoikoaren misterioan sartu da, parte hartu du, eta garaipen horretan bizita. Horrela, sentitzen dut, sinesten dut, eta horrexegatik adierazten dut. Horregatik, familiako gertaera garaipen honetan sinetxiz parkean izin du. Bere, ni ez naiz idioma ezer baina oso etxekotzat hartuta gaude eta parkean eta sinetxiz bizitu. Ze oso urbilekoa izan behar dut bera. Penaz, bihotz eginez bai, baina parkean eta itxarratuz. Jangoikoari eskerrak emanez, Joseba horren bizitzagatik, eta baita ere, bere familiaren jardunagatik berari lagundu nahi horretan. Jesusen garaipenean bizi dela sinetxiz eta sentituz, zeratik, Joseba horren egun hau dira.
Kristaitzen ari geran egun honetan, senide honentzat eskaintzen dizugu bake sakrifizioen bidez, haren eskatzen dizugu, bekatu putzurik edota giza argazkeriaz egindako gutxi gelditu bazaio, garbitu eta barka bezaio zure errukiari esker, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Gehiago oraindik bere bizi eman du guztiok zuretzat bizi daitezen. Horregatik, Aingeru taldeekin batean goresten dugu pozez beterik kantatzen dela. Berak saldu zutenean eta bere gogoz buruz zikoala, ogiatu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleei eman ziren esanez, hartza zuen eta jan dio gutatik, hau ere gorputza data zuentzako balkorea. Era berean afalondoan karizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman ziren esanez, hartza zue eta eran guztio kontatik, aurrere odolaren karizatatak, itu berri eta betikoaren odolan, zuentzat eta askorentzat dekatuak barkatzeko isuriko dena, egiztue hau bere egari. Amen.
apostolikoarekin, eta ez gizon guztiekin batean. Era berean izango goa jaunak bizteko itxaropenean joan diren gure senideak. Jose Ramon eta hildako guztiak ere, harritzazu zure aurpegiak egiten. Zurea dezu erregetza, zurea kospeta indarra orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei bakea uzten dizuen, nire bakea ematen. Begira zure elizaren siniskenari eta ez gure pikatuei, eta zure gogoan bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizitza, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea eti zuekin. Eta zure espirituarekin. Zurekin egin. Thank you.
Zoriotsuak jaunaren maitaituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina ezazu izbar eta sentatuko naiz.
azken erresponsoa egingo dugu, eta erresponsoaren ondoren, kantatuko ditu Don Estebaneri bere heriotzean kantatutako bertsoak. Jose Ramonek oso abistada estu edo zuen Don Estebanekin. Eta hemen ere gurutzeatan, gurekin ere, gurutzeatan hartzen zuen. Eta kanta hauek edo bertso hauek oso bihotzean ziren mazkin eta askotan kantatzen zituen. Eta bere homenez eta espeatuz bik elkarrekin egongo direla zeruan baitare kantatuko ditu. Zeruetan zarara, santu izan zure izena, etor bedi zure reinoa, egin zure naia zerua bezala eman zua demonetako honia, markatu bezorrak, gure egin zorrei markatzen diegu ezgero, ez gaitza zortzik baldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Ireki ezaiozu jaunak, Jose Ramon gure segideari, argi eta pakeren zure etxea. Beron alde ospatu
bere ikaszaitza